Gaitasun digitalak izeneko hirugarren eremua hiru azpieremuetan dago banatuta. Lehen azpieremuak irakaslearen gaitasun digital profesionalak izena du. Irakasleak garatu beharreko gaitasun digital profesionek lanbide ingurune orokorra izan behar du xede. Hots, irakasleek nola erabili behar dituzten teknologia digitalak lankide, ikasle, guraso eta beste interesdun batzuekiko elkarrekintzetan. Beren lanbide garapenerako eta erakunde osoaren onurarako. Hau da, teknologia digitalak erabiltzea komunikatzeko, elkarlanean aritzeko eta profesionalki garatzeko. Bigarren azpieremuak irakaslearen gaitasun digital pedagogikoak izena du. Irakasleak irakaskuntza eta ikaskuntza estrategia eraginkor, inklusibo eta berritzaileak sustatzeko beharrezkoak diren gaitasun pedagogiko digitalak garatu behar ditu. Hots, nola erabili teknologia digitalak modu eraginkor eta berritzailean. Irakaskuntza eta ikaskuntza planifikatzean, aplikatzean, ebaluatzean eta ikasleak ahalduntzean. Eta azkenik, hirugarren azpieremuak ikasleen gaitasun digitalak erraztea izena du. Ikasleen gaitasun digitalak sustatu ahal izateko, irakasleak gaitasun pedagogiko espezifikoak garatu behar ditu. Hau da, ikasleek teknologia digitalak sormenez eta arduraz erabiltzeko, informatzeko, komunikatzeko, edukiak sortzeko, ongizaterako eta arazoak konpontzeko.